Kaixo guztioi, hemen daukagu problema bat, aurreratzen dizuet izango dela HZU moduko problema bat, baina honetan bi egikari izango ditugu. Bi egikari eta gainera haien bata bestearen kontra egingo dute, hau da, haien abiadura kontrakoak izango dira. Eta hau nahiko problema arrunta da, eta joan gara gutxinaka egiten. Esaten dugute, bi kotxe aldi berean irten dira. Aldi berean ebat esaten baldin badugute, denborarekin, T0rekin ez dugu inolako arazorik izango, bale? T0 beti izango da 0, aldi berean ateratzen baldin badira gauzak. Aurrera egingo du bideoren bat, zeinetan aldi berean ez diren irtengo, eta horiak kontuz ibili barko garen. Bata bestetik, 182 kilometrotara dauden bi hirietatik, bale? Haien arteko distantzia, 182, hasiko gara ja lehenengo irudia egiten, hemen badaukagu honelako irudia, bale? Lehenengo hiriari deituko diogu A, eta bigarren hiriari deituko diogu B. Eta ja esaten digut haien arteko distantzia izango dela 182 kilometro. Bale, beraz, azpimarratuko dut berdez, ja esateko hau erabili dugula. Lehenengo ibilgailua, suposatuko dugu, lehenengo ibilgailua marraztuko dut kolore urdinez, bale? Esaten digute, 75 kilometro orduko abiadurekin dabiela. Bale. Orduan, jarriko diot gezitxo bat, esateko horra doala 75 kilometro orduko abiadurarekin. Eta bigarrena, 85 kilometroko abiadurarekin. Bale. Hemen jarriko dugu. Eta abiadura izango da 85 kilometro orduko. Bale. Orduan, egin barko duguna izango da nola abiadura esaten diguten eta azelerazioa ez den inondik inora agertzen, badakigu bi kasuetan izango dela higidura zuzen uniformea. Eta higidura zuzen uniformearen ekuazioa, distantziaren ekuazioa dela. Posizioa, berdin, hasierako posizioa, gehi abiadura bider denbora. Lehenik eta behin hemen asteriskazo bat jarriko dizuet, zuek argi izateko gauza bat, abiadura, nire problema guztietan horrela ingo dut, abiadura eskuinera baldin badoa, eskuinera baldin badoa, esango dugu abiadura positiboa dela. Eta aldiz, eskerrera baldin badoa, esango dugu abiadura negatiboa dela. Beraz, ja aurreratzen dizuet, abiadura hau positibo bezala onartuko dugula eta hau negatibo bezala. Beraz, egin barko duguna, izango da ekuazio hau lortu lehenengo kotxearen txat eta bigarren kotxearen txat. Kolorez berdinekin egingo dut, baina egingo duena da S azpi U jartzen duanean izango da posizioa kotxe urdinarena. Niretzat lehenengo kotxe urdina izango da eta bigarrena gorria, zuek egin nahi duzuen bezala. Eta S azpi G, jarriko dut kolorez berdinekin, baina zuek jakiteko. S azpi G izango da kotxe gorriaren posizioa. Vale. S azpi U izango da S0 kotxe urdina non hasi den, gehi kotxe urdinaren abiadura, bider, denbora. Eta beste alde batetik, gorriaren kasuan izango da S0 baina gorriarena, leku berdinetik ez direlako hasten, abiadura gorriarena eta denbora gorriarena. Bale, hasi bergara datuak aurkitzen. Alde batetik, abiadurak ematen digute, ezta? Beraz, badakigu abiadura hau izango dela 75 kilometro orduko, eta badakigu baitere abiadura hau izango dela minus, eskerrera doalako, minus 85 kilometro orduko. S0, aurreko bideoan esan izuen, hasierako posizioa S0, zuek erabaki dezakezuela. Ni normalen hasten dut, eskerrera dagoen lekua beti 0 bezala onartzen dut. Beraz esango dut, posizio hau da, A iria dagoen lekua izango dela 0. Eta haien artean, distantzia baldin bada 182 kilometro, B iria egongo da jarrita, ezta? Puntu hau izango zen 182 garren kilometroa. Zergaitik gertatzen dut hau? Kotxe urdinaren hasierako posizioa izango da 0. Zergaitik guk erabaki dugulako 0 posizioa hemen egotea, baina kontuz kotxe gorria azten denean mugitzen ez da azten mugitzen hemetik, baizik eta azten da mugitzen hemetik. Eta S0 izango da 182 kilometro. Bale? 182 kilometro. Hau guztia berri diatziko dut, asko sobeto geratzeko. Bale, beraz, S
urdina berdin 0 gehi 75 bider T. Eta kotxe gorriaren kasuan, izango genuke, S gorria berdin 182 minus 85 bider T. Orain guztia garbituko dut pizkatxo bat, ariketarekin jarritzeko. Gogoratu, problemak galdetzen digula, bi kotxeak non eta noiz elkartuko diren. Galdera mota hau oso arrunta da. Vale? Orduan, guztiatu gargan ulertzen da ekuazio hauekin, bai honekin eta baita honekin ere, ari garen esaten da T bakoitzean, hau da, denbora bakoitzean, kotxe gorrian on dagoen, eta denbora unitate bakoitzean, hau da, T honetan sartzen baldin bauta adibidez 3 ordu biderkatzen dut honekin, eta jakingo dut hau non dagoen, ematen digu informazioa. Baldin badakigu denbora, badakigu non dagoen. Horrelako guztietan esaten digutenean non elkartzen diren, egin behar duguna da ekuazio hau honekin berdindu. Hori jarriko dut hemen oso garrantzitsua iruditzen zaidalako. Hemen daukazue jarrita, bale? Bi gikari elkartzen baldin badira, lehenengoaren posizio ekuazioa eta bigarrenaren posizio ekuazioa berdindu beharko ditugu. Gure kasuan daukagu S gorria berdin S urdina, hori egin behar duguna, eta hemetik lortuko ditugu gauzak. Beraz, orain ja guztia beltzarekin idatziko dut. S gorria izango zen 182 minus 85 T. Berdin, hau izango zen hau, vale? Berdin, S urdina, 75 T. Hau izango zen kotxe urdina, hau izango zen kotxe gorria. Eta biak berdintzerakoan lortzen dugu ekuazio bat, kasu honetan lehen mailako ekuazio bat, egiten baldin badituzu eragiketak, honakoa lortuko duzue. Bale, jakakura egin ditut, egin duana izan da T guztiak, hau da, T ez ezaguna denez, ekuazio batean isa izango zena, guztiak eramaten dut leku berdinera, beraz 75T gehi 85T, ematen digu 160T, eta hau izan behar da, honen berdina. T askatzeko egin behar duana da, kasu honetan, hemen daukadan 160 hau ona eraman zatitzen, biderkatzen dagoelako, eta lortzen duan emaitza izango da 1,2 ordu. Zergaitik orduetan, datuak kilometro orduetan eta kilometroetan sartu dugulako, bale, kontuz unitatekin. Bale, hemen lortu dudan T, esaten dit, noiz elkartu diren, bale? Noiz. Badakigu, elkartuko direla, hasten direla mugitzen, eta 1,2 ordu pasatzen direnean, bi hauek, hau eta hau, mugituko dira bat aurrera eta beste baitera aurrera, eta nonbaiten elkartuko dira. Beraz, hau da oso argi izan behar duzuena. Jakiteko non elkartzen diren, berdindu behar dituzu haien igidura ekuazioak, haien S hauek, eta berdintzen dituzuenean lortuko duzuna da noiz elkartzen diren. Orain zue jakin nahi duzena da non elkartuko diren. Eta horretarako, non elkartu diren jakiteko, egin beharko duguna da gure igidura ekuazioetan lortu dugun denbora, hemen idatziko dugula dela T berdin 1,2 ordu, bale? Ordezkatu behar dugu. Egin behar dugun gozo bakarra da hau hemen sartu edo hau hemen sartu. Bi ekuazioak balio dute zergaitik. Nola biak leku berdinean dauden, egingo dugu lehenengo aldiz denez hau egiten duguna sartuko dugu hau hemen eta sartuko dugu hemen, baina emaitza berdin atera bazaigu. Beraz, lehenengo kasuan izango genuke. SU berdin 75 bider 1,2 eta mendik ateratzen dira. Eta bestalde batetik, SG izango zen 182 minus 85 bider 1,2. Egiten baldin baditugu eragiketak, ikusiko dugu, kasu honetan, hau 80 kilometro emango digula, eta beste kasu honetan, egiten dugu, 182 minus 102 berdin 80 kilometro. Vale. Bi kasuetan berdin ateratzen da. Gauzatxo bat, interpretatzeko ze leku batzuetan beste modu batean ebazten dira problemak. Vale. Gu hemen ateratzen dugun SA izango da 0 garren puntutik neurtuta, hau da, hau baldin bada 0, zein distantziara batuko diren. Kasu honetan, ateratzeko gutxi gora bera, hemetik lotuko direla, hemetik. Eta hau izango da, 80 garren kilometro, bale? Honek, esan nahi du S urdina 80 garren kilometroan dagoenean, bale? Eta S gorria 80 garren kilometroan dagoenean, biak elkartuko direla. Ez du esan nahi S uk
80 kilometro egin dituela eta ez egorriak 80 kilometro egin dituela. Ez, hori beste moduan kalkulatuko genuke. Baina nola kalkulat, esaten diguten non elkartzen diren, alde batetik erabiltzen dugu baldintza hau, bi ekuazioak berdinak izan behar direla, lortzen dugu denbora eta gero ordezkatzearekin lortuko ditugu emaitzak. Eta emaitza berdin izan behar da, 80 kilometroan elkartzen direlako.